Almandoz Santa Barbarako prozesioa. Almandozera iristen zarenean goiti begiratzen baduzu kaixko-kaixkoan ermita xuri bat ikusten da Santa Barbara. Ermita dugu garai batean, Salvatore inguruan, prozesio egiten zen bertara urtero. Herriko jendia beza buru zutela gurutze eskuetan hartu eta maldan goiti abiatzen zen prozesioan. Aldi berean, baserritarrak ere bere bidea eginez abiatzen ziren ermitaldera. Herrikoak eta baserritakoak Idoiako lepoan juntetu eta denak batian Santa Barbaraino goratzen ziren bertan meza emateko. Ohitura hau galdu egin zen eta duela urte batzuk bertan zegoen Santa Barbararen figura herrira jautsi zen, lapurtuko zutenaren beldurrez elizan salbu egoteko. Urte zail batean ondotik aurten ere Santa Barbarako prozesio egingo dugu almandoztarro gure organ aurreko belaunaldiek bizi izan zuten ohitura gaur egungoek ezagutu dezaten. Amaiur mende erdia baztanen, 50 urte dira Amaiur baztanen sartu zela.
Hala gaurko biltzar hau aproposa iruditu zaigu gure herriko historiaren egunura gogor ekartzeko. Gertakizunaren gainean informazio biltzen hasi eta fite trabatu gara ordea, deus ere oroitzen ez dutenak, erdizke solasten direnak, badakitenak baino solastu nahi ez dutenak. Irudi duenez, anexioak mila artean bai, etzen kontatzen den bezain simple eta goxua izan. Zergak, zirela eta ez zirela, zorra baziren edo ez ziren, eztabaida ugari eta bizi negotziren karguztea. Ustelu zeina orduan ere politika inguruen, azkenean denek dakigu historia garailek idazten dutela. Kontuek kontu hemen gara bertze urte batez beste ederruntan amai urtarrak eta zerbaitengatik izango da, ez da hala, ospatu dezagun giro ederrean bastandaren biltzar hau. Aniz, inauteak. Gerra denboran inauteak ospatzea debekatua egonagatik debekuen gainetik anizko mutilek ospatzen jarraitu zuten. Neskek ez debekatua baitzuten. Guardia Zibila urtero etortzen zen aniztarrak inautetan mozorratuak ote zebiltzan ikustera, baina aurpegia bistan izan ez gero, ez omen zieten deus erratian. Ordutik garaiak aldatu dira eta inauteak ere bai doike. 1970ko hamarkadan 3 mutil bakarrik zeuden anizen etxez etxe ibiltzeko. Hortaz, 1978 urtean, Berroetakoekin elkartzea erabaki zen, egoera beretsuan bait zeuden. Ordutik onat urtero bi herriotako gazteak ibiltzen gara etxez etxe inautetan arrautzak, xistorra, xingarra, puxka biltzen. Eta 1980 hamarkadatik goiti neskak ere bai. Hauxe da anizko orgak irudikatu nahi duena, sukaldean inautetako gazteak etxekoekin kantuan edanean puxka biltzen, inguruan sartu atereanen aniztarrak mozorratuak. Nahiko aksidente bideo, nahiko aksidente bideo. Erremediak estatutu honik hemen, Berroeta, gerrako krimenak, salaketa eta fusilamentua. 1978ko maiatzaren 21 Berroetan bizitako gertaera gogorra erakusten du aurtengo orgak. Egun honetan, Valeriano Intxauspe Iruñan fusilaturik hil zuten. Valerianoren semeak herritik alde egin zuen gerrara ez joateko eta Valerianok semea harategi horretara ez zuela bidaliko erran zuen ostatuan. Hau eta bertzea aitzakia batzuk zirela tarteko zenbait herritarrek herriko apaiza barne Valeriano salatu zuten, ezkertiarra zela erranez. Ondorioz, Guardia Zibilak atxilotu eta Iruñan hil zuten fusilaturik. Gertaera honetatik, 81 urte pasatu diren arren, frankismoaren itzala oiniken indarrean dago. Orga honekin, berroetarrek, diktadurako biktima guztiako mendu nahi izan dituzte. Valeriano hil bazuten ere, bere oihartzuna ez dute inoiz isilduko.
Ziberneko kaoline jendian lerrine kable eta kamioian garraio fine. 60ko hamarkadan zigeko ziberne xokuan kaolinea atratzen zen. Jose Maria Alkorta zen nagusi eta bere alabarekin hurbiltzen zen zigeko txokountara. Kaoline guzti mineral bada, lehenik ziberneko txokotik dinamitan laguntzez, kaoline atrak, kaldera kargatu eta kable bidez, Solaburuko kargaderoraino garraiatzen zuten. Hortik kamionera pastu eta Elizondoko bidia hartzen zuen. Bide nabarkoan, herriko emaztekiek aprobetxatzen zuten Elizondoko merkature kamioinan gateko. Elizondoko saskaitzeko fabrikan kaoline idortu eta errausten zuten, azkenik Pasaiako papelerara garraiatzeko. Azpilkueta zurgin basak aberekin eta landan lan egiteaz gain egun euritxoetan etxeetan erabiltzen zen tresneria egiten aritzen ziren. Bertzea bertze, arrasteluek, zerri aspilek, segapotoak, kalakak eta bar egiten zituzten. Normalean ez zituzten saltzen, baizik eta familikoi edo barridei oparitzen zizkieten. Hauek trukean landa lanetan lagundu edo bertze zerbait opari gisa ematen zieten.
kontrabandoan ieslari, aberasteko mirari. Inguru honetako herri gehienetan kontrabandoa bazen eta erratzun ere bai, hizpegi muga izanik mugako barrera ofizialetatik zein edozin bidexendadatik pasatzen ziren altxapean edozin gauza. Platerak, kafea, zirrikak, kobrea, puntilla, irina, olioa eta bertzea inbertze gauza. Beraz beti bazen mugimendua eta hizpegin ere bai. Herritarrak kontrabandoan ari ziren bitartean, jauntxoak hizpegiko bentan elkartzen ziren. Zer nahi trago hartu eta zer nahi sos pagatzen zen guardia zibilei enkargatua zuten ura pasatzea lortzeko eta jendarmei ere bai. Gauzak honela garai haietatik zenbait kontu eta komeri besterik ez dira geratzen. Batzuk tristeak, bertzeak kontatzeko ez modukoak eta nola ez, irrimangarriak ere bai. Nico. Vamos. Vamos. On dit Pierre. Oh là là. Ça va, ça va. pareil. Et mondiaux, François et mondiaux. Oui, mondiaux. Pero manual undi. Arizkun, zanbombak eta inauteak. Urtero, inaute astea ailegatua aintzin herriko gazte kuadril bat zanbombak prestatzen aritzen da ondotik inautetan erabiltzeko. Akordioiaren akonpainamentua izateaz aparte, etxetako emazteki eta gizonei gazteak hurbiltzen ari direla jakinarazteko ere baliatzen da. Izan ere inauteak urte batzuz galduak egon ondotik 1960an ateratako argazki baten ageri da lehenbiziko aldiz zanbomba, naiz eta segur askia aintzineko urtetan ere hauek erabiltzen ziren. Hau dena errex erraten da, baino zanbomba egiteak badu bere lana. Hauntz larruak uretan paratu eta hileak kendu, zepak prestatu, zanbomben egitura egin eta bertzeain bertze lan txiki dago gibelean.
Oronoz, herriko etxeko kartzela. Gerra zibilaren ondotik hainbat kontrabandista Portugaldar eta bidelapurra atxilotzen zituen Guardia Zibilak Oronozko herriko etxeko kalabozo honetan. Bertan, egun pare bat igaro eta epaitegira eramaten zituzten, edo kasu larriak ez zirenean, bertzere gabe libre uzten. Etxeko Andreak atxilotua gozez edukitzen zituztela, ikusirik jatera ematen zien altxapean noiz behinka. Arraioz, iretzemeta, neguen kerizue eta udenitzela. Gaur egun galdu edo galdu urrena egon arren lehenagoko garaietan baztango baserri gehienetako larrainetan etxemetak izeten ziren. Iretzemetaren azpien kertxola bat iten zuten, non baserriko zerriek egoten ziren. Etxemetakin zerriek urte osoan, zehar gustora egoten ziren kerizuen. Neguen bero-bero eta uden freskure. Hau da, arraiozko organ ikusi daitekena, iretziakin ineko etxemeta bere kerizuen zerrikumiak daudelarik. Irurita, joareak egiteko artea. Gure organ, gure aintzineko belaunaldiek joareak nola egiten zituzten erakutsi nahi izan dugu. Organ, ikusten alduzuen bezala, joare bat egiteko prozesua zein den argi eta garbi ikus daiteke. Lehenik txapa nahi dugun tamainaren eta soinuaren arabera moztu eta biltzen da. Forma eman ondoren buztinean jarri eta labera sartzen da. Labetik ateratzean buztinak kendu, garbitu eta joarea leuntzen da. Bertze herria unitzetan bezala, Iruritan ere bazegoen joaregilerik bere garaian eta ofizio zahar bezain esranguratsua honi omena egin nahi dio Iruritako herriak orga honen bidez. Akitzeko joareak nekazaritza abeltzantza arraslotuek daudelako joare on bat den soinua bezain ozen entzun dadila, erdiz bizirik nahi duela Iruritako herriak erdiz delako herriko eta inguruko nekazari eta abeltzain aunitzen arnasgune garrantzitsuenetariko bat. Hortaz herriaren erabakia errespetatu eta berriz ere erdiz bizirik.
Lekaroz, krisi garaietan talo hutsek. Gaur egun besta giruan eta Iñaki Goixua bezala jaten digune hamarkada eta urte andanetan Baztango baserrietako elikaduran oinarritzen da. Orain, taluak txistorra, gazna, txokolatea da bertzea inbertze gauzekin betetzen dugu, baino lehenagoetzen bertze aukerarik eta gehienetan utxe jaten zuten. Zoritxarrez Baztanen krisi garaiak bizi izan dire, eta gozete handien aintzinean baztandarrek hartua etxekotu zuten. Honen irinekin taloak iten hasi ziren, hola etxekoen sabelutxek lasaitzea lortu zen. Taloan lagungarri dugu pitxerra ere. Urteko sagarruzta biltzen zutenean edari gazigozo hau prestatzen zuten. Familia guziko kidek edaten zuten baserri giroko edari xume hau. Aitatxi amatxiek, aite eta amak, aurrek. Hola, gaurkoan taluak eta pitxerrak alaituko dute Lekarozko orga hortaz, jan eta edan ase hartio gora Baztandaren biltzarra. Gartzain zapela bete gaztain. Lehengo garaietan etzen gaur egungo aberastasunik, hortaz lurrak ematen zen guztia aprobetxatzen zen. Horren artean zegoen, gure orgarekin irudikatu nahi izan duguna, udazkeneko gaztain bilketa eta honen inguruan engin behar izaten ziren lanak. Gartzainen bertzetokia unitzetan bezala gaztaineriek zeuden, gaztaina biltzeko, aga eta kakoak erabiltzen zituzten. Ondotik aspiletan konserbatzen zituzten eta haziendak ez jateko, gainean otia paratzen zuten. Gaztainak prestatzeko arotzek paderak egiten zituzten eta horretarako kitoak etortzen zirenean, beraiekin tratu eginez burdina lortzen zuten. Behin materiala eskuartean zutela burdina sutan berotu eta mailoarekin kolpeka forma ematen zioten. Azkenean, hainbertze lan gogor egin ondotik denak, esperoan zeuden momentua ailegatzen zen, paderan erretako gaztaina jatean. Exactamente.
Elizondo, Santa Cruz apez gerrilarien. Hirugarren karlistaldiaren testu inguruan 1872-1876 baztan berriz ere gudu zelai odoltsua bihurtu zen, eta liberalek bailara militarki okupatu zuten, karlisten eskuetan ez erortzeko. Carlos Zazpigarrenaren kausara bastandara uniz batu ziren eta mendietara ihes egin zuten gerrilari moduan aritzeko. Gerra honetako buru garrantzitsuenetako bat Santa Cruz apeza izan zen. Gerrilari bezala erakutsitako abilizearengatik. Horrela mugaren alde batean, naiz bertzean, enboskadak, iesaldiak, hilketak eta bortizkeriak nagusi ziren. Compañía, hay días y días. Este día será conocido en las generaciones venideras. ¡Muerte al cura Santa Cruz! ¡Muerte! Viene Navarra, ora en la de Navarra. Unen beko kientzat, hiru truko de cara. Zazpista alfer, odei baserritar babo. Jauregi buru Santa Cruz gero, azken berriz otxabo. Errigirua aitatu ez gero, baserritarrak akabo. ¡Muerte al cura Santa Cruz! ¡Muerte! ¿Echando o echando? Gero karri duzu. Elbete, lehenbiziko loterie. Gaur egun denek ezagutzen dugun loteria jokatzeko aukera dugu Miguel de Muskiz Goienetxe elbetearrari esker. Carlos Hirugarrenaren erregalian ogasun publikoko idazkari izateagatik 1773 urtean Italian egiten zen bezala apustu joko hau Espainian bultzatu zuten. Joko honen helburu nagusia zergak biltzea zen eta horregatik erregeak beste apustu joko guztiak debekatu zituen. Lehendabiziko zozketa 1773ko abenduaren 10ean izan zen, Loteria Real izendapean. San Ildefonso eskolako umezurtz bat aukeratua izaten zen 5 zenbaki sarituak ateratzeko. Joko honek herritar guztiak biltzen zituen herriko karriketan saria irabazteko ilusioarekin eta beti gertatzen den moduan batzuk besteak baino zorte gehiago zuten. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia.
Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria. Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak. Zirriken aldaketetan eskaintza. Bigarren eskuko autoen salmentan aukera zabala. Indauto tailerra ordoki poligonoan,